Kaixo, ongi etorriak izan zaitezte guztiok Kazetagunera eta Kazetaguneak YouTubeen duen kanalera. Nire izena Eneko da, Kazetaguneko langilea naiz eta hurrengo ordu erdian zuokaz egongo naz holako solasaldi interesgarri batean. Gogoratu, Kazetaguneak erronka berriei aurre egiten ari diola azkenaldian. Eta horretarako, YouTubeko kanaletik itxaldi asko eta asko ematen hasi da. Gogoratu, gaurkoa bai beste egunetakoa Kazetaguneak YouTubeen kanalean dituela danak gordeta. Eta beste edozein egunetan ikusi nahi izan ezkero, hau edo besteren bat aukera duzuela. Gogoratu, zeuen herrietako Kazetagunetan gaudela, baina sare sozialetan bebai, beraz. Gure berri izan nahi baduzue, gogoratu aukera asko dituzuela. Bai, Kazetaguneko kanaletik, zuen herriotan edo sare sozial desberdinatik. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko solasaldiagaz. Eskerrik asko hor etortzeagatik eta espero dut hurrengo ordu erdia interesgarria izatea. Beraz, ekin diezaiogun bada. Kazetaguneko zuzeneko itxaldiak, gogoratu jarraitu etxetik trebatzen gure YouTubeko Kazetaguneko kanaletik. Lehen esan dut moduan, Kazetaguneko web orrialdea dekozue, baita geure bloga bebai, eta Facebook, Twitterren eta Instagramen, eta gaur ari zareten moduan YouTubeen ere bagaudela, zuekin harremanetan ipinteko. Gaurko gaia musika eta podcast, gogokoenak entzun, hau da, YouTube, Music, Spotify, Amazon Music, hau da, gaur egun musika entzuteko, irratiak entzuteko, zuen gaiutatik dituzuen aukeren inguruan hitz egiten arituko gara, hau da, milaka eta milaka aplikazio daude hauen inguruan, eta gaur, erabilienak eta erabiltzesenaren inguruan ibiliko gara. Beraz, gogoratu, naiz eta asko egon, gaurkoan edo erabilienak ikusiko ditugula. Musika, podcast eta irratien inguruan gehien bat. Gauza da, bai ordenagailu, tablet edo smartphonea, gailu desberdinetatik erabili ditzakezuela, gaur ikusiko ditugun gailu guzti horiek. Hasteko eta ez dakitzuekin harremanetan pinteko edo, gogoratu gaur egun aplikazio app ugari ditugula. Musika eta irratia entzuteko zeuen mugikor, smartphone, tablet edo ordenagailutatik. Izan ere, ziurrenik asko eta asko erabiliko dituzue. Adibidez hor pantailan jarri dutzuet, Shazam, Spotify, musika entzuteko aplikazioak, irratia entzuteko aplikazio asko eta asko. Beraz, horren inguruan gauza da plataforma digital asko eta asko sortu egin direla. Eta plataforma digital horiei esker, musika, irratia eta podcasta entzuteko aukera dugula. Hau da, audioa eta bideoa etengabe entzuteko aukera. Eta askotan, fitxategi horiek geuen mugikorrean deskargatu barik, hau da, streaming teknologia dalakoa erabiliz. Izan ere, streaming dalako kontzeptu hau aurrerantzean gehiagotan ikusiko duzue. Baina, ez dakit edo, izotza apurtzeko edo, gogoratzen duzue guzti hau nola zen. Azken finean, urte batzuk atzera joango gara eta guzti hau nondik hasi zen edo ikusiko dugu. Aplikazio guzti hauei buruz esan baino lehen. Beraz, geure olako DeLoreana hartuko dugu eta 2 edo 3 minututan iraganera itzulia egingo dugu. Iragana itzulia?
Hortxe pantailan ikusten duzuen moduan, begira, Akio Morita, garaiko Sony enpresako nagusiak, ibuka bere lankideari urrengoa adierazi zion. Hau da, ez alzaizu iruditzen, ibiltzen zoazenean musika entzuteko kasete estereoa erabiltzea, ideia hon izango litzatekela. Hau da, adibidez, ni metroan nagoenean, autobusean, nik gailu hori nirekin eroatea. Orduan, hori adierazi eta gero, Walkmana heldu zen. Hau da, 1979ko uztailean. Hau da, Sonyk bere lehenengo Walkmana atera zuen. Dena dena pantailan ikusten duzue olako argazkitxoa. Eta ziurrenik, zuetariko askok eta askok olakoren bat izan duzue zeuen eskuetan. Walkmana. Walkmana eta gero gogoratu hor zintak, kasetzintak ere hor badeko zuez argazkitxoa. Hori eta gero, Discmana heldu zen, 84an irailean, Discmana eta Compact Disca. Hor argazkitan argi ikusten duzue eta ziurrenik askok eta askok zeuen etxeetan olanko tramankuluren bat izango duzue eta baita ere diskak. Hori eta gero MP3a, hau da MP3 dalakoa, txikiagoa zen, oso tamaina txikikoa, memoria gehiago zeukan, baina ordenagailua eta behar genuen bertan musika sartzeko. Eta gaur egun, gauza guzti horiek alde batean utzi ditugu eta adibidez geure mugikorra edo geure tableta, geure smartphonearen barruan badekogu dana sartuta. Bai irratia, bai musika aplikazioak, bai musika reproduktoreak, dana geure gailuetan dekogu sartuta. Baina gogoratu guzti hau nondik datorren, Walkmana, Discmana, MP3a eta gaur egun mugikorra. Azkenean historia pizkat baino ez da, pizkat kontestuan eta ipinteko. Pizkanaka, ja gaia egin hasteko gomendioak. Aplikazio guzti hauek zeuen telefonetan instalatzeko gogoratu. Google Play, Android gailua badekogu, eta App Store, iOS edo iPhonea erabiltzen dozue. Hala ere gogoratu, aplikazioak instalatzen dituzunean, gune ofizialetan sartu. Hau da, Google Play eta App Store. Konprobatu bebai, zeuen mugikorretako espazioa, ea espazio nahiko deko zuen, ea memoria nahiko deko zuen. Gogoratu, aplikazio hauek instalatzean baimenak eskatuko dizkizuetela eta gogoratu, aplikazio hauek ez badituzu erabiltzen kendu. Izan ere, musika aplikazioekin zera gertatzen da, imaginatu Spotify instalatzen dozuela. Geroago ikusiko dugun Spotify. Eta orduan, 2 egun edo pasatak gero dinozue. Aplikazio hau ez dut nahi. Erabiltzen ez badozue, kendu eta beste bat jarri. Azken finean, zuen telefonen memoria ez agortzeko. Beraz, kontutan hartu gomendio hauek. Denaren, aplikazioek instalatzen dituzunean, zalantzaren bat baldin badeko zue, etor zaitzeste, itxordua eskatuz, zeuen kafetagune hurbilenera. Musika aplikazioak. Musikako aplikazioak streamen bidez entzuteko aukera. Aplikazioak bai doakoak eta baita ere premiumak. Hau da, ordaindu beharreko aplikazioak ere badauz. Normalean, 2 aukera dekozuez beti. Doainiko aukera beti eta aukera gehiago nahi badituzue, premium edo ordaindu beharreko bertsioa instalatu beharko duzue. Streaming teknologia, guzti hau, aplikazio guzti hauek streamen bidez funtzionatzen egiten dute. Hau da, internetetik, sare batetik transmititzen den informazioa da. Hau da, sare batek
musika edo abestia transmititu egiten du, hau da, ikus edo entzuteko edukia, eta eduki hori, hau da, abesti hori, zuzenean entzun dezakegu, abesti hori gure telefonoaren memoriaren barruan deskargatu beharrik izan gabe, hau da, zuzenean, streamen bidez, eta gauza da, abesti hori entzuteko, abesti hori ez dela gure telefonoaren memorian egon behar, zuzenean entzun dezakegu interneten bidez. Beraz, gauza da hori, aplikazio guzti hauek streamen bidez transmititu egiten direla. Badago ere, abesti horiek zeuen telefonetan sartzeko aukera, baina normalean beti stream teknologiaren bidez. Pizkanaka aplikazioekin hasiko gara. Spotify. Askori ziurrenik Spotify aplikazioa oso ezaguna egingo zaizue eta baliteke zeuen telefonetan instalatuta egotea. Bale, Spotify, doako bertsioa eta baita ere premium edo oraindu beharreko bertsioa. Izan ere, bakoitzak ezaugarri batzuk ditu. Zer egiten duzu Spotify-gaz? Normalean, musika entzun, hau da, musika erreprodukzioa. Eta gauza zera da, erreprodukzio zerrendak egiteko aukera duzuela. Hau da, playlist dalakoak. Hau da, imaginatu, rock musika playlist edo rock musika zerrenda, hau da, zuek gustoko dituzuen abestiekaz zerrendak sortzen dituzue. Playlist dalakoak. Hau da, iragarkiak. Iragarkiak dauzkazue doako bertsioan. Hau da, imaginatu Spotifyren bidez, imaginatu Spotifyn badeko solako bilatzaile bat, hor, zeuen artista edo abeslariaren izena ipini, bilatu, abestiak ikusten dituzue, eta imaginatu, reproducir. Batzuetan, besti bat eta gero beti propaganda izango duzue. Beti ere doako bertsioan. Premium bertsioan ez dekozue olako iragarkirik. Gero, Spotify, tablet, smartphone edo ordenagailuan erabili dezakezue. Gauza da, ordaintzen duzuen bertsioan konexiorik ez dela behar, hau da, zuek Spotify zeuen mugikorretan izatagatik ordaintzen baduzue, musika zeuen mugikorrera deskargatzeko aukera duzue, orduan edozein momentutan entzuteko aukera duzue. Hau da, internetera sartu barik. Beraz, azken finean, doako bertsioaren eta premium bertsioaren alde nabarmen bat hoize da. Hau da, doako bertsioan musika beti streamen bidez, hau da, beti internetera konektatuta egon behar zarete. Spotify izatagatik ordaintzen baduzue, ez, badekozue olako aukera bat, musika zeuen mugikorretara deskargatu eta nahi duzuenean interneterako konexiori bari entzuteko. Beraz, hori da alde handiena. Gero, bilduma eta gomendioak zuen interesen arabera, hau da, ni egun osoan rock musika eta talde zehatz baten inguruan musika entzuten badot, Spotifyk olako gomendioak bidaliko dizkit, eneko baliteke musika mota hau gustoko izatea edo bestea. Honek zer deko ona, musika talde eta abeslari berriak ezagutuko dituzuela. Gero, premium bertsioan ere badekozue irratia abestia delakoa. Hau da, entzuten ari zinen abestiekin erlazionatutako abestien erreprodukzio zerrenda infinitua. Hau da, zeuen interesen arabera erreprodukzio zerrenda edo playlist infinituak. Podcastak entzuteko aukera ere baduzue. Hala ere, podcasten inguruan geroago ikusiko dugu.
kontzertuen datak eta zerrendak ere ikusteko aukera, eta baita ere Spotify taldean. Hau da, imaginatu guk lagun talde bat garela, eta bakoitza beretzean edo bederrian, danak batera musika berbera entzuteko aukera dugula. Azkenean, holako sare sozial moduko bat, baina batak bakoitzaren argazkia ikusi beharrean, danok taldean musika berbera entzungo dugu. Hau da, imaginatu danak kontzertu batera joan garela. Baina gauza da, kontzertu batera joan beharrean, bakoitza beretzean kontzertu berbera ikusten ari garela eta elkar konektatuta. Beraz, gogoratu Spotify oso erabiltzerreza da, musika zerrendak sortzeko aukera, zeuen abeslaria edo abestia bilatzeko aukera duzuela, eta doako bertsioak eta premium bertsioak. Honena, doako bertsioa frogatzea dela. Gustoko baduzue eta benetan erabiliko baduzue, baliteke igual ere premium bertsioa, eren inguruan erabiltzea. Beraz, azkenan Spotify zer dekona doako bertsioan froga egin dezakezuela. Eta ondo baderitxozue, premium bertsioaren inguruan edo olako kudea eta egitea eta aurrera jarraitzea. Izan ere premium bertsioak aukera gehiago dekoz. Deezer, Spotify alde batera utziz, Deezer aplikazioa beste bat da. Oso erabilterreza den aplikazioa. Betiko moduan, doako bertsioa, doainik dan bertsioa, eta baita ere ordainpekoa edo premium bertsioa. Erreprodukzio zerrendak edo playlistak sortzeko aukera, zeuek entzundakoan oinarrituz gomendioak ere emango dizkizu Deezerrek, eta Spotify gertatzen den moduan, premium eta ordainketa bertsioan, musika eta abestiak zeuen gailuetan, smartphoneetan deskargatzeko aukera emango dizue Deezerrek. 3 milioi abesti baino gehiago dituen katalogoa, Deezer Free edo doainik dan bertsioan iragarkiak ikusiko dituzue, hala ere teorian iragarki hauek Deezerren euren abestiak dituzten artistei eta abeslariei laguntzeko izango da. Gero, Deezerren ere arrakasta globalak ikusentzuteko aukera izango duzue. Hau da, munduan gehien jotzen ari den abestiak, baina baita ere tokiko musika edo musika lokalagoa, eta baita ere podcastak eta irratiak. Premium bertsioan entzun eta erreprodukzio zerrendak sortu ditzakezue, abestiak identifikatzeko aukera, hau da, ez dakit Shazam aplikazioa ezagutzen duzuen, Shazam, app Shazam, abestiak identifikatzeko aplikazioa, Deezerren ere aukera duzue. Eta Deezerren ere premium bertsioan, abesti gogokoenak letrekin abestu ditzakezue. Hau da, karaoke moduko bat, sound capture eta lyrics bezalako funtzioei. Hau da, gauza zera da, aplikazio guzti hauetan, premium bertsioetan, aukera gehiago dituzuela. Nahiko aukera erabilgarriak eta askotan nahiko aukera bitxiak. Beraz, Deezer aplikazioa, musika eta Deezer. SoundCloud, hau da, soinuaren lainoa edo. Musika berria eta alternatiboagoa entzun nahi baduzue, hauze da zeuen aukera, SoundCloud. Pertsonaliza daitezken erreprodukzio zerrendak, izan ere erreprodukzio zerrendak aplikazio guztietan berdin egin daitezke. Gauza da, aplikazio hauetan artistekiko elkarreragina edo komunikazio ere bultzatzen dela,
katalogo handia, eta azken finean SoundClouden barruan egiten da, hau da, sortzaile komunitate bat. Hau da, holako sare sozial bat egiteko aukera ere badau. Hau da, sortzaileekin harreman bat edo sortzeko, azken finean izenak dioen moduan SoundCloud soinuaren lainoa, holako laino bat da, eta bertan holako komunitate bat sortu egiten da. Aurrera jarraitzeko YouTube. Askok eta askok YouTube ezagutuko duzue, eta YouTube ziurrenik erabiltzen duzue. Gauza da, YouTubek ere bere YouTube Music ataria edo sortu duela, eta mugikor eta tablet askotan begiratu haber aplikazioen barruan askok eta askok YouTube izango duzuela, baita ere YouTube Music aplikazioa. YouTube Music Googleek garatutako musika emanaldien zerbitzua duzue. Musika, bideoak, remix, zerrendak topatuko dituzue. Publizitatea bai, betiko moduan doako plataforman, premium bertsioan ez duzue. Izan ere, aplikazio guztien antzera gogoratu, YouTubek ere badeko, bai doakoa doainik eta premium bertsioa. Doakoan beti ere propaganda eta publizitatea izango duzue. YouTube Premiumen barruan, baita ere doainikoan, milioika abestio eta bideo. Zure gailu mugikorrera lineaz kanpo entzuteko aukera ere izango duzue premium bertsioan, hau da, doako bertsioan streamen bidez nahi duzunean. Eta premium bertsioan nahi izan ezkero, Spotify gertatzen den moduan, musika hori zuen gailuetara deskarga dezakezue. Premium bertsioak zer deko ona? Naiz eta imaginatu Facebookeko aplikazioan edo WhatsAppeko aplikazioan egon, musika hori bigarren plano baten zabalik izan dezakezuela eta berau entzun. Doako bertsioan eta noizbait frogain dezakezue, imaginatu zeuen mugikorretan YouTubeen sartuta zaudela YouTubeko bideo bat ikusten. Aplikazioa itxi egiten baduzue eta beste aplikazio bat zabaldu, bideo edo abesti hori itxi egingo da. YouTubeko premium bertsioan ez, naiz eta aplikazioa itxi eta beste gauza bat egin, musika edo bideo hori entzuten edo ikusten jarraituko duzue. Beraz, hoizedeko onak YouTube Musicko premium aplikazioak. Eta bukatzeko Amazon Music. Amazoneko ez dakit bezeroak bazarete, hemen milaka audiopista sartuta dituzue. Gauza da, doanikoak direla. Beti ere Amazon bezeroak eta Amazon Premiumeko bezeroak bazarete. Beraz, aukera badeko zuen, sartu egin zaitezte eta froga egin. Izan ere Premium bazarete Amazon Prime doakoa da eta bertan Amazon Musicen barruan badeko zuez milaka audiopista sartuta, gainontzeko aplikazioetan moduan, abestiak, abeslariak topatzeko, erreprodukzio zerrendak sortzeko, playlist alakoak egiteko. Beraz, Amazon Prime basarie, aprobetxatu eta sartu zaitezte eta froga egizuen. Musika estiloaz aldatuz, musika klasiko edo garaikideko zaleak basarete, iraio da zeuen aukera. Hau da, musika klasikoa entzuteko aukerarik onena. 2 milioi abestitik gora. Abesti baten inguruko bertsio asko eta asko. Zeuen abestiak edo artistak
bilatzeko, oso bilatzaile edo buskadar dalako indartsua. Honena, dohainiko bertsioa eta premium bertsioa. Frogarik honen egiteko aplikazioa instalatu, deskargatu eta dohainiko bertsioa frogatu. Eta harago joateko aukera izan nahi baduzue, premium bertsioa. Beraz, musika klasikoa eta garaikidaren inguruan, ida jo da zeuen aukerarik onena. Honaino, musika, abesti, abeslariak topatzeko, entzuteko aplikazio edo musika aplikazio interesgarri batzuk. Orain, hori albo batean utzi eta irratiaren inguruko aplikazioak ikusiko ditugu. Izan ere gogoratu, smartphone asko eta asko irratia entzuteko aplikazioak dauzkatela, baina askok eta askok ez. Beraz, irratia entzuteko aukera nahi baduzue, hurrengo minutuetan hauen inguruko aplikazio batzuk ikusiko ditugu. Danak beti ere streaming teknologian oinarrituz. Tunnel Radio dalakoa, hau da, zuzeneko kirola, musika, albisteak, podcastak eta mundu osoko irratiak biltzen dituen aplikazio. Hau da, mundu osoko irratiak topa ditzakezuez, aplikazio bakar batean. Beraz, irrati asko eta asko entzuteko joera baduzue, hauze da zeuen aukera. Izan ere, horren barruan badekozue mundu osoko aukerak ikusteko, ikusentzuteko eta entzuteko aukera ezin hobea. Radio Garden, hor dekozue logotipoa, eta hau ere, Tunnel Radioren moduan, mundu osoko irratiak biltzen dituen aplikazioa. Intuitiboa, bilaketa sistema originala, hau da, aplikazio guzti hauek Tunnel Radio danek nahiko intuitibeak dira, izan ere, erabilterrazak izateko. Eta azken finean guzti hauen helburua zera da, instalatu, deskargatu eta erabiltzea. Beraz, askotan intuitiboak ez badira, kendu eta normalean beste berri bat bilatu egiten dugu. Beraz, Radio Garden ere aukera ederra duzue. Radio FM, mundu osoko zuzeneko internet bidezko 50.000 irrati baino gehiago. 50.000 irratien tartean ziurenik topatuko duzue zeuen gustokoren bat. Azkenean irratiak musika, albiste, rock, heavy, musika klasiko, danatarik topa dezakezue bertan. Honek zer deko ona zeuen kotxeetan, zeuen autoetan, Google Auto instalatuta badekozue bateragarria dela, azken finean zeuen mugikorra smartphonea, zeuen autoarekin kotxeaz konektatu ahal izateko. Beraz, Radio FM bera aukera ederre duzue munduko edozein irrati, edozein hizkuntzetan bilatzeko. Audiaz, gehiago eta gehiago, aplikazioen bidez entzuten ditugun programak inolago eragozpenik gabe graba ditzakezue. Azken finean, orain arte ikusitakoa irratia entzun, baina Audiaz aplikazioen esker, behar izan eskero, olako programa horiek grabatzeko aukera izan dezakezue. Beraz, zeuen helburua grabaketa bada, edo olako programa da zeuen mugikorretan grabatuta gordetzea, Audiaz instalatu eta beti ere frogatu. Irratiekin momentuz bukatu dugu. Gogoratu aukera asko dituzuela, honena horietatik bat hartu, instalatu eta frogatu, eta ondo badoakizue, itxi eta aurrera. Irratiekin bukatuta gero podcast. Bale, podcast, baina zer da podcast bat? Azkenean podcast bat audio
eduki bat da, hau da, audio edukia duen fitxategia eta streamen bidez eskuragarria dena. Skypeko formatua ematen digu honek, hau da, guk podcasta entzun egiten dugu guk nahi dugunean, hau da, imaginatu programa bat, irrati programa bat grabatu egiten dela. Adibidez, irrati programa hori atzo grabatu egin zala, baina interneten aplikazio baten barruan gorde egiten dutela. Guk egun horretan zuzenean programa hori ezin izan dugunez entzun edo ikusi, guk podcast honen bitartez nahi dugunean bilatu eta ikusi edo entzun egiten dugu. Beraz, hori da, Skypeko formatua, gu nahi dugunean bilatu eta ikusi eta entzun egiten dugu. Naiz eta programa hori oindale 2 aste grabatu izana. Eta honen inguruan aplikazio asko dagoz. Orain igual nabarmenenak eta ikusiko ditugu. Hasteko, iVoox, audio kiosko, podcast, irrati edo MP3-a, hau da, iVooxek danatarik deko. Idatzi, entzun, partekatu, konpartitu eta podcast eta audio fitxategiak deskargatu ditzakegu. Azken finean, olako iVooxen barruan, olako komunitate bat sortu egiten da. Non programa, audio edo podcast berriaz gomendatu, bilatu eta topatu egin daitezke. Beraz, azken finean zuk ona sartu eta zeuk nahi duzuna bila dezakezu edo gomendioak ematen dizkizute. Zeuen interesen araberako, imaginatuzuk kirola maite duzula edo mendia maite duzula. Zuk horren inguruko olako fitxategiak edo edukiak bilatu ditzakezula podcastak edotan gomendioak horren inguruan emango dizkizutela. Podium podcast. Navigazio oso erraza podcastak bilatzeko, zuzenean zure gailura deskargatzeko aukera edo streamen bidez momentuan bertan entzuteko aukera duzue. Beraz gogoratu, zeuen telefonoan gordene bat dituzue, izan ere imaginatu ordu erdiko podcasta dela eta momentuan denborarik ez duzuela, zuen gailuetara deskargatzeko aukera duzuela. Bestela, momentuan, zuzenean, bilatzailearen bitartez, zeuen nahi duzuen eduki hori podcast hori bilatu eta momentuan bertan streamen bidez entzun. Naiz eta programa hori orain dela 2 urtetako zeozer izan. Beraz, Podium Podcast. Hor ere badekozue beste aukera bat. Eta Googleen erabiltzaileak bazarete, Google Podcast bilatzailean idazten baduzue, hor ere aukera ere badekozue. Aukera badekozue, izan ere Googleek ere badeko podcastak bidaltzeko edo topatzeko aukera ederra. Beraz, aukera asko dituzue. Baina, azken finean zera da, batekin hastea eta hori frogatu. Eta ondo badekozue, horrekin gelditzea. Igual zaila ikusten baduzue, beste bat hartu eta beste frogaren bat egitea. Baina gogoratu, Googleen erabiltzaileak bazarete, izan ere baliteke askok eta askok, zeuen smartphoneetan, mugikorretan, Google Podcast ere hor instalatuta izatea. Beraz ere, saiatu Google Podcastekin, izan ere aukera nahiko erabilterraza da hau ere. Orain arte, ikusitakoa izan ere musika entzuteko aplikazioa asko eta asko. Spotify, Deezer, gero irratia entzuteko aplikazioak ere ikusi ditugu. Hau da, irratia zuzenean entzuteko. Orain gauden moduan, hau da, zuzenean entzuteko. Eta ondoren ere podcastak
bilatzeko ere aplikazioak ikusi ditugu. Hau da, denboran zehar grabatu egin diren programa horiek berriz ere ikusteko aukera. Naiz eta urtebete edo astebete pasa eta gero. Baina gauza da, zuen smartphoneetan edo ordenagailuetan ere erreproduktoreak instalatuta izan behar dituzuela. Hau da, edukin hauek entzun edo ikusteko. Izan ere askotan, hau ikusi nahi dut, mugikorrak arazoak ematen dizkit, hau ezin dut ikusi. Normalean mugikorrek eta ordenagailuek badekote erreproduktorea instalata. Baina arazoak badituzue, erreproduktore nahiko erabilterrezak dekozuez. Adibidez, AINT. Hor badekozue nahiko musika eta edukin erreproduktore simplea, fidagarria eta kalitatezkoa. Ekualizadorea deko, erreprodukzio zerrendak eta karatulak egiteko aukerak. Beraz, zeuen telefonoak musika entzuteko edo podcasta entzuteko edo irratia entzuteko arazoak ematen badizkizue, gogoratu erreproduktore bat ere instalatu behar duzuela. AINT bat. PowerAmp badeko hor beste alternatiba bat, hau da, beste musika erreproduktore indartsua. Beraz, amplifikagailua, aukera asko deko zonek, baina normalean, ajustetan sartuta gero hor, aukera jarri kendu, baina normalean gauza horiek ez dituzue behar. Hala ere, arazoak badeko zuen gogoratu erreproduktorea ere behar duzuela. Kontutan hartzeko eta ja pizkanaka bugatzeko. Hainbat musika mota eta milaka abesti daude munduan. Hauek topatu nahi badituzue, gogoratu, instalatu itzazue musika entzuteko aplikazioak. Zeuena irratia bada eta beste herrialdetako irratiak entzun nahi badituzue, gogoratu, irrati aplikazioak dira zeuen aukerak. Eta gogoratu, guzti hau interneten bidez konektatu egiten dela, hau da, streamen bidez. Eta stream teknologiak zer egiten da, gauza guztien antzera, datuak kontsumitu eta kontsumitu eta kontsumitu. Beraz hori ere kontutan izan behar duzue. Mila esker, eskerrik asko hor egoteagatik, gaur egungo gaia musika izan da, gogoratu, hitzaldia ostegunea ere badeko zuela, baina gazteleraz, eta beti ere gaurko hitzaldia eta orain arte emanako hitzaldi guztiak YouTubeko gure kanalean dauzkazuela ikusgai. Eskerrik asko hor egoteagatik, egun ona izan dezazuela eta laster arte. Agur!